batxilergon sartu nintzen Goierria batxilergotik hasi nintzen, gero ingenieritza mekanikoa egin nuen Mondragon Unibertsitatean baino Ortiziko kampusan, eta gero goi mailako zikloa egin nuen metal eraikuntzana hemen Goierrin baita. Azkenen nik Goierrikoa naiz, gertukoa, eta gehien bat Goierri iritsi nintzen zientzitatik joan behar nintzela garbin daukelako, eta gero Goierrik ematen zizkitelako aukera desente etorkizunen ikasketa ezberdinek egiteko. Nik uste Goierri erreferentzia dela historikoki inguruko tailer gehienetan eta adibidez metala eraikuntzako goi mailei dagokionez inguruko galdarategi gehienetan Goierrin ikasitako jendea dabilelako lanen, eta gero aparte dauzken baliabideagatik. Nik uste ez dela horren errez aurkitzea ikastetxe bat, baliabide horiek dauzkena. Horren praktiko esan duke bihurtzen dela klasen ez bagenuen oso ondo ulertzen zerbait, momentun tailerra ateratzen ginela eta tailerren bertan aplikazio praktiko batekin esplikatzen zigula irakasleek. Erronka bezala jarri ziaten enpresa batea saltoitea ez, eta bertan hasi nintzen dualeko modalitateen, eta ondoren bukatu nuen kontratua edukitzen eta gero sozio izaten ezta. Aurretik dituen ikasketak zielako nahiko bestelako. Ingenieritza ikasi nuen eta ingenieritza mekanikon galdarategiekin zerikusi dauken gauza asko ez die ematen eta konturatu nintzen pixkat gabezio iban eukela. Akien ez daula ondo ikusita eskuzikintza edo olako lanak itea. Nik uste ez dela horren txarra esan duke pentsatzen den bezala. Azkenen die lanak oso artesanalak, eskulan horiek itea eta arro sentitzea bereekin duen gauzakin, azkenen ia esan duke eskultorek diela, eta orduan perfil hortako pertsona baldin bazea zuk iten dezunaz arro sentitu nahi dezuna, nik uste metale irakuntzako goi mailako zikloa oso interesgarri dela. Gaur egun lanen ulma apakatzinen nabil, hobekuntza teknikari bezala edo galdaretegiko prozesuko teknikari bezala Goierritik jende asko juten dela, bai kontratatuta izaten dena eta bai praktikak egitea. Porcentaje oso altue gelditzen da bertan kontratatuta. Zalantzan baldin badau nik uste pentsatu beharra daukela lan mundua salto egin behar duen garaien enpresa hortakok ze baloratuko duen. Eta baldin bada pertsona bat gaitasun batzuk landu dituna eta horretik praktikak egin dituna eta transmititu diotena konexio hori enpresa mundukin eta pixkat motivazio hori, jarrera hori bultzatuz lanea behi da, nik uste Goierri eskola aukeratzeko baldintza bat hori izan delikela. Goierri Eskola, Innovating Vocational Studies.